Bueno, hemen gaude berriro. 15 minutu pasa dira eta ikusi dezakegu hor behean itzala ja ez dago gurpien artean. Ezta? Desorientatuta dago sukaldea momentu hontan. Berriro jarriko dugu bere posizio egokian. A ber. Barkatu, beste aldera. Vale. Hor dago ja, ondo kokatuta. Eta hemen honekin egin dezakeguna da gauza berdina. Jarri behar dugu hori. Goiko torlojuak eman behar dio itzala beko torlojuari. Eta hor egongo da hori, posizio egokian. 15 minututan ikusi nola dauen ja ura. Ondo ikusten da, ezta? Ja ura irakiten. Ekarriko ditut patatak eta arrautzak eta bar, eta jarriko ditut barrun egosteko. Eta gutxi gora bera beste 15 minututan egongo da ja eginda. Venga, gero arte.